Bueno, zuek ere ikusten dut batu zaretela G7-ren aurkako kontragailur honetara, zuek ze erakunde zarete? Gu gara ongi etorri plataforma eta G7-ren aurka gaude ere, orduan hemen gaude gure materiala saltzen eta gure informazioa ematen. Bueno, zergatik batu da HTaren aurkako plataforma ere G7 honen aurkako mugimendu hontara? Bai, pentsazazute hau dela egundoko aurreko proiektu erraldoia eta honez suposatzen duela zuntzik eta galanta bai planeta eta bai ekonomiari ere bai. Eta hemen daudenak honen atzetik dira Euskal Herriko direnak aginteak. Euskal Herriko agintea dira kontratistak gehienak. Eta G7 azkenean dira lobby handien hauen osatuta montatzen duten beste batzar, ez? Ni naiz kide erraustegiaren aurkako mugimendua eta hemen gatoz G7 ezetz esateko. Hauek azkenean definitzen dituzten politikak zer eragin handia dauka Gipuzkoan eta gure herrialdeetan, eta beraz ikusten dugu errekursoen bila munduan zehar dabiltzan enpresa handiek eta gobernu handiek, Amerikanoak eta Europa Batuak eta zer eragina duten hirugarrengo herrialde edo herri pobreetan errekurtso horiek lortzeko kapaz dira gerrak antolatzea. Gu gira bizi elkartea, Baionako eta Ipar Euskal Herriko elkarte bat, eta gure ekintzak dira klimato urgentziaren dako, baina bermementuan justizia sozialarekin, guretako biak elgarrekin ari baitira, eta behar ginuen hemen izan, ere ala informazioak emaitea, mintzaldian parte hartzea, eta beste elkarteak ikusteko ere, jendeekin mintzatzeko eta gauza asko ikasteko ere. Kaixo, Bilgune Feminista eta Emagin elkartetik ona aurreratu gara, G7-aren kontra, Euskal Herri burujabe eta feminista baten alde, hori da gure aldarrikapena, eta haiek errepresentatzen duten horren guztiaren kontra, ezta? Eta beste gizarte baten alde. Beraz, EH bai da alderdi bat, alderdi politikoa, eta koordinaketa ere egiten duena, iparaldean edatua dena. Ordean biztan da, G7 hori onartezina da, alde batetik pentsatzen dugu aberatsek dutela beti egin ontasunak zaintzen dituzte, horien dako, ez dituzte partikatzen bestekin, nahi duguna da aberastasunak partikatzea, eta ez molde hortan horien egitea. Irun eta Hondarribikoak gara, alarde parekideen aldekoak gara, eta etorri gara gure, jarri dugu zera hau, gure aldarrikapenak plazaratzeko.